Iruñerriko auzo eta herri ezberdinetan hezi, hazi eta bizi garen herritarak gara. Venimos de diferentes proyectos y realidades, pero hay algo que nos une. Haiek denak deserria edo espetxea ezagutzera eraman zituzten helburuengatik borrokan jarraitzen dugu guk ere. Creemos en el auzolan, en el trabajo popular y queremos transformar esta sociedad. Urte luzetan ikasi dugu maitasuna, elkarbanatuz bizitzen eta ataka gogorrei tinko egiten. Cuando nos pregunten quiénes somos, sabremos qué decir. Somos gente que pelearemos hasta que todas estén con nosotras. Oso argi daukagu, denak gurekin behar ditugulako, denak gurekin nahi ditugulako. Horretarako kalean, fabrikan, institutoan, gaztetxean, udaletxean eta behar den eremu guztietan lan egiten jarraituko dugu. Y queremos hacer ese trabajo con todos y todas ellas. Haiekin egin nahi dugu. Euskal preso eta ieslari politikoak bakea eraikitzeko ezinbestekoak dira. Las necesitamos en casa. Las necesitamos libres. Abenduaren 24ean ozen oihukatuko dugu. Hasta fundir los barrotes de las cárceles. Azken senide eta laguna askatu arte. Iruñerriak kalera, presoak etxera.